Berroi mila pertsona parte hartu zituzten lasterketan, eta aurten eguraldia ona bada, horrelako zerbait espero dugu. Mikel eta Mentxu jo eta suari dira lanean, bigarren ahate estropada egingo dute igandean eta gaur Bilbo erdigunean aurkitu ditugu ahateak saltzen. Neurodegeneratibo gaixotasunen kontra, zabaldu dugu eremua eta orain Deustun ere izango dugu zati bat festarako eta Museo Maritimon pebai. Igandean goizeko 10:30etan izango da ahateen estropada solidarioa, honen antzeko 50.000 ahate, igerian etorriko dira Deustuko Zubitik onaino itsas museoraino. Ondoren, festak arratsalde osoan iraungo du. Gaixotasun neurodegeneratiboen ikerketarako bideratuko dute dirua. Hori da ekimenaren funtsa, baina beste helburu bat ere badute. Jendeari ilusioa transmititzea gaixotasunei aurre egiteko. Ez bakarrik dirua ematea, baina ere balore hauek transmititzea, ezta? Pues lortu dezakegu. Dena prest dagoia da iganderako, iaz bezala Bilboko itsasadarra elkartasun festa hori erraldoi bihurtzeko.